Guk handik hori oinarte esaten dagoen danoi, izin zen, nik izatu nagoan enpresa Maika. Nire bere kognituaz esan... Zeu zenbat urtegaz hasi zinen beharren? Ni biherrien, nire estuiztan egon nintzen, lehenengo herriko eskolan, gero internet egon nintzen Gasteizen kolegio baten 17 urte arte, eta gero sartu nintzen Bilbon inginieroetan. Ni inginieroetan biharren urtin daula, haitxezana geixo implantau zen, da, gureso batek esasten, atxekisa bat topa dut, etxingatu bizut, negozioan barri ikisi, gero zeu jarraitzeko, ez dakiu zure etxek zenbat ahontoko da bentakuen geixuaz. Enberetzi urtaz, torren nintzen etxera, hogeta bat urtaz, etxan egoeri jakin deba soldautzi egin bizan, soldautzara jun nintzen, soldautzi amaitxu, hurrengo urtien eskondu, da hurrengo urtien hil zan haitxe. Mila beratzerun da iruetan beratzien hil zan. Da arrizko, nik hogeta urteneko esela, hartu nagoan negozioan ardurea. Orduan gaztetarik? Bai, ez gendu juerga asko eitxeko astirik eki.